Ibarreko taldeak sekulako aldaketa izan daue orduan ni hasi nintzanetik eta orain arte, urte dezente pasa die. Eta orduan zan talde bat hemen herriko eta hemen inguruko oso gertuko jendeakin osatuta. Gaur egun momentuan badaude ja Donostiatik edo Gasteizetik etortzen den jendea, eta pixka bat taldea zabaldu egin da, hemen batez ere hemen Euskal Herrian. Lehen gisa esan geneuzkan errekurtsoak eta beste klubekin konparatuta egia da guk gehiago geneukala, baina gaur egunakin konparatuta ez dago konparatzeik. Gaur egun badazkagun aukerak, materiala eta kanpoak, ordutegiak guztiz aldatu die. Lehen askotan horri ibili behar ginen entrenatzeko ordutegiak ajustatzen, ez geneukan aukera taldeak behar zuen edo hobeto zetorren ordutegietan entrenatzeko, eta gaur egun hori dena egia esan aldatu da. Ibar lehenengo mailan dagoenetik mutilen taldea nesketan ere asko antzeman da. Lehen oso talde gutxi zeuden, strukturaldetik nesken talde gutxi zeuden, eta gaur egun futbol eskolatik hasita talde pila bat dauzkagu neskenak, eta horrek egia esan beste maila bat ematen dugu jokalariak lortzeko, gure klubeko jokalariak izateko lehenengo talde horretan jokatzeko aukera dutenak, eta beste maila bat ikusten da futbolari dagokionez eta neska kantitate eta taldei dagokionez. Egia esan lehen hona etortzezian, ni etorri nintzen bezala, zuzenian lehenengo taldean jolasteko aukera izaten zenuen, eta gaur egungo neskak badaukate aukera txiki-txikitatik hemen formatzen hasteko, hemengo baloreak eta hemengo dinamikak hartzeko, eta egia esan gero askoz ere formatuak heltzeko lehenengo taldera.